Behin Jon Mari Torrealdai beka jasota, pentsatu genuen erronka polita izan zitekela, EHZ-aren 30 urteko ibilbidea jasotzea askotariko euskarrietan, eta horregatik jarri genituen EHZ-tatik hainbat lantalde martxan, batetik liburu bat, podcast serie bat ere bai, eta azkenik dokumental bat plazaratu ahal izateko. Euskarri bakoitzak badu bere lenguaia, publiko jakin bat zuzentzen zaio, helburu bereziak ditu. Podcasten kasuan nolabait EHZ-aren itzaleko alde hori, jaialdiak iraun bitartean egiten diren ezkutuko lan guztiak eta laguntzairen ekarpen hori ekarri dugu argitara. Liburuaren kasuan nolabait kontakizun kronologiko bat osatu dugu, EHZ-aren historia egin duten protagonisten lekukotasunetatik abiaturik, eta azkenean dokumentararen kasuan orainean zentratuko gara eta gaur egun EHZ antolatzen duen belaunaldiaren kezken inguruan arituko gara, uste dugulako EHZ-tako laguntzaileen belaunaldi hau erretratatzeak ematen duela aukera johatzeko Euskal Herrian pilpilean diren hainbat eztabaida eta hainbat gai. Errandukun bezala, 3 euskarri ezberdinan gainean oinarritu gira beka honen emaitza sortzeko, eta bata da fisikoa. Garrantzitsua zen guretzat aztarna fisiko bat uztea eta ukitzen altzen zerbait sortzea. Eta horregaitik sortu dugu EHZ-aren liburua, auzolanaren lurrietan EHZ 30 urtez zenean. Eta bertan, Aitorrek esan duen bezala, ikuspegi kronologiko bat hautatu dugu, baina saiatu gara nostalgiatik urruntzen, hala ere beti ere belaunaldi bakoitzaren erronkak, zailtasunak eta lorpen handiak piskat argitan ematen. Eta horretarako erabili dugu bai testua, eta testuak hitz egiten du ere argazki askorekin. Argazki zaharrak eta gaur egungoak hautatu ditugu, eta piskat parez pare eman ditugu testuarekin. Unai Iturriagaren argazki kolaketak ere txertatu ditugu liburuan, eta amaieran ere irakurleak aurkitzen alko ditu urtez urte egin diren kartel guztiak, ikusteko pixkat bai EHZ-aren iruditeriaren garapena eta pixkat talde esanguratsuen izenak eta garrantzitsua zen guretzat hori aurrean ematea pixkat. Prozesu honen beste helburuetako bat bazela, EHZ-aren komunitatea batzea, ez? Prozesuan zehar egokizu zaigu 11 elkarrizketa egitea, podcastetarako, libururako, dokumentalerako ere aholkuak eskatzea aintzineko belaunaldiei, eta oroar uste dut jaso dugun oihartzuna dela oso beharrezkoa zela lan hau egitea, ekarpen bat egiten du transmisioan, EHZ-etan transmisioa nahiko modu naturalean gauzatzen da, batez ere praktiken transmisioa, eta kasu honetan hainbat gogoetaren, hainbat pasadizoren transmisioa ere egiten dugu. Uste dugu garrantzitsua zela, eta bai, batez ere jaso dugu aurreko belaunaldien eskertza, eta nabaritzen dugu oraingo laguntzaileen interesa ere bai iraganaz ikasi, eta iragan horretatik etorkizuneko korapioetarako erantzunak edo korapioak eskatzeko bideak ere topatzeko.